Kaixo, egunon guztioi, ongi etorri, informatikari euskaldunen 11. bilkurara. Antolatzaileak gara, Udak Euskal Unibertsitatea, Miramon enpresa digitala eta Donostiako udaleko euskara zerbitzua. Hemen mailan gaude, Kepa Sarasola, guko zuzendaria orain, Pablo Martínez, Miramon enpresa digitaleko arduraduna, eta Edurne Larraza, Udak Euskal Unibertsitateko informatika saileko burua eta bilkura honen koordinatzailea. Hasteko Pablo Martínezi ematen diote hitza. Eskerrik asko. Egunon guztioi eta eskerrik asko zure etortzeagatik. En nombre del Gobierno Vasco de la SPRI, les doy la bienvenida a este encuentro. Para Empresa Digitala es un placer poder colaborar nuevamente con la UEU y el resto de colaboradores de esta jornada, en la que ya estamos en la 11ª edición. El principal objetivo de estos encuentros es poner en valor los proyectos y desarrollos elaborados en el País Vasco. Y como veremos en el día de hoy, son casos muy interesantes. Espero que la jornada sea de vuestro entero interés y podamos participar todos nosotros en el desarrollo de la misma. Por mi parte, nada más. Eskerrik asko zure txorteagatik eta eskerrik asko. Bueno, orain hitz batzuk Udak Euskal Unibertsitatearen izenean. Udak Euskal Unibertsitatean 3 helburu dauzka bere eguneroko jardueran, eta bilkura hau bete-betean bat dator 3 horiekin. Batetik nahi dugu goi-mailako euskarazko formazioa eskaintzea. Bigarrena nahi dugu tokian tokiko arazo eta problemei aurre egitea. Eta 3. nahi dugu hori modu komunitarioan egitea, zabaltzea, foroak sortzea, hori lantzea. 3 helburu horiek bete-betean lantzen ditugu hemen. Gune akademiko gutxi daude arlo zehatz bat lantzeko, eta horixe da hemen landu nahi duguna. Udak Euskal Unibertsitateko informatika sailak 1986an hasi zen arloko eztabaida horiek lantzen. Eta informatikako profesionalak eta saletu euskaldunak biltzen hori lantzeko, informatikako gaiak lantzeko eta erronka berriak identifikatu eta ekiteko. Hau da, 11. bai. Eta orain ez da egiten bakarrik informatikarekin, egiten da beste arlo batzuetan egiten da, naturzientzietan, glotodidaktikan, psikologian, filosofian, hizkuntzalaritzan eta soziologian. Aurrera goaz, holako foroak sortzen. Guk aurkezten duguna erreferentzia bihurtzen dana. Bihurtu da, eta gaur egunean hemen 11 saio horretan landu diren gaiak, gerosiago presente egon dira gizartean, eta guretzat izan da, bilkura izan da eragile bat alde hortatik. Nik konkretuki esan behar dut, bilkura honetan ikasi dudala, ekin behar niela interneti, euskarazko software erabiltzeari, blogei, Twitterri eta bar. Jarrai dezagun erreferentzia egiten, eta bukatzeko bakarrik esatea eskerrak antolatzailei, bai Miramon enpresa digitalari, bai Euskara Donostiako udaleko euskara zerbitzuari. Eta orain Edurneri pasako diotitza, bera ibili da koordinatzen guzti hau, eta berak eramango du hemen antolaketa. Botoi ez konfunditu naiz. Bueno, eskerrik asko guztioi hemen egoteagatik, eta niri tokatzen zaiz, pixka bat eguneko kontuak nola joango diren komentatzea. Programa egitaraua honezkero ikusiko zenuten,
badaukagu goizean 4 saio gonbidatuekin. 4 saio horietan helduko diogu bete-betean burujabetza teknologikoaren gaiari alor desberdinetatik. Burujabetza teknologikoa gauza haundia, oso haundia da, eta danari ezin zitzaion heldu, beraz 4 gai hartu ditugu. Ondoren arratsaldean edukiko dugu aukera eztabaidatzeko gehiago gaiaren inguruan eta ikusteko ea nondikan jarraitu beharko genukeen. Baina hori baino lehen izango ditugu 2 saio paralelo, justo 4 hitzaldi horiekin bukatutakoan, 2 saio paralelo, bata gehiago hezkuntzaren inguruan eta bestea gehiago biltzen dana gaurko gai nagusiarekin. Eta arratsaldean, esan dugun bezala, saretzegunea egingo dugu, 4 saretzegune izango ditugu, eta saretzegune horietako bakoitzean helduko diogu goizean 4 mailetan izan diren gaiei. Orduan, honezkero seguraskona karpeta eta jaso duzuenean eskatuko zizuen, alboan dauden horri batzuetan izena emateko, guk pixka bat antolakuntzan jakiteko zeintzuk egongo garen mahai bakoitzean. Garrantzitsua da ere, goizean zehar egiten den eztabaida horretatik zuek jasotzea, idala gehien gustatu zaizuena, edo, faltan somatu duzuena, edo etorkizunerako lantzea gustatuko litzaizuekena, eta hori guztia eramango dugu arratsaldeko saiora, dinamika batzuekin guztion artean eztabaidatzeko kontu hauek. Bestalde, janariarekin berezitasunen bat edo baldin badaukazue, bai kafe orduan eta bai bazkal orduan, mesedez jarri kontaktuan edo harremanetan jangela daramatenekin, beraiek abisatu esango dizue, albo batean egongo dira janari berezi horiek. Jasoko dituzue ondoren internet bidez, e-mailez edo, jasoko duzue parte hartze ziurtagiria eta beharrezkoa baldin baduzue faktura ere. Eta aurtengoan ez ditugu prestatu horriak balorazioa egiteko, baina hori ere jasoko duzue e-mailez eta mesedez komeni da betetzea, gero guri hurrengo urterako antolakuntzarako ere ondo datorkigulako. Hasierako goizeko saioetan aukera izango dugu Twitter bidez galderak bidaltzeko. Saioak izango dira nahiko dinamikoak, partaideek aurkeztuko dute beraien proiektua, eta jarraian moderatzaileok emango diegu aukera gauza batzuk zehazteko, baino zuen galderak ere oso garrantzitsuak dira. Orduan, bai eskual txatata galdetuta edo Twitter bidez galdetu ahal izango duzue. Twitter bidez, erabili mesedez traola IEB 2018 hitza, eta galdera egin behar baldin baduzue, gehitu horri traola galdera. Bale? Eta azkeneko kontua, pixkat animatu nahi zaituztegu hurrengo edizioetarako komunikazioetan parte hartzen. Hau guztia antolatzea badauka bere lana eta oso polita da gonbidatuekin eta aritzea, baina oso garrantzitsua da ere saio paraleloetarako eta komunikazioetan mamia eukitzea. Orduan, mesedez, hurrengo edizioetarako animatu komunikazioak bidaltzea, horrek ematen baitigu aukera guztion artean egiten ari garen hori partekatzeko. Eta nire aldetik beste zerrez, lehenengo saioari bidea emango diogu. Ordua data.